bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Eren neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Botazak bertsua, Lazkao txiki. Lasai, botakoik. Zuhaitz gainean kantuz behar non, ta hemen nago negarrez. Txori lagun bat eskatutzen dut, eta horire bat erez. Libertadean ibiltzekoa, egina bai naiz ni nerez. Mesede hause eskatzen dizut, askanazazu mesedez. Askanazazu mesedez. Bai jauna, fina eta zorrotza. Ia izi, Jose Miguel. Zazpiadarrak zimeldurikan, dira gure zabarkeriz. Zuztarretik nola dagoen, indar berriaren premiz. Nik pentsatzen dut oraindik ere, ostotu liteke berriz. Belar gaiztoak ondo kenduta, jorratuko baldin balit. Jorratuko baldin balit. Euskal Herria margotutzeko asmoan hartu dut parte. Askok Espainiarekin lotua ikusi nahia daukate. Zoritxarrean hainbeste urtez, ala gaude orain arte. Zazpi probintzi beresieta, pintatuko dut aparte. Pintatuko dut aparte. Madril aldetik etorri oida, sarri alako ordena. Ikurriñikan ez ipintzea, neretzako da txarrena. Jendaila hori izan ere da, gaiztoa eta nabarmena. Zertako bistan ez du egon behar, herriak maite duena. Herriak maite duena. Lengo batean, bentaundi aldean, egunaren erdian, Xabieran naia hiltzuten. Oh,
Esposatuta naukate eta libertadea nahi dut nik. Ola lotuta ez pentsa gero, etortzen da nik gauz honik. Aldakizue, gure Josemiel esposatuta eraman dute. Gaixoa! Gaixoa bai, Josemiel senartzat hartu duen inoiz sentia. Sufritu beharko din bai! Haizu, Jose Joaquin, Lazkau txiki esposatuta eraman dute. Ze? Orain zuzenduko dute bai. Lazkau txiki esposatuta eraman dute. Lastima, gai bat gutxiago dauka orain. Aldakizue, esposatuta eraman dute Josemiel. Jesus, eta familia gonbidatu be? Zergatik kantatzen duzu beti hain gozo, esan? Zergatik gustatzen zaizkizu kaiolako txoriak? Zergatik zure arbolak dauzka beti zazpiadar? Zergatik aldatu nahi duzu mapetan dauden koloreak? Zergatik dauzkazu hainbeste liburu etxean? Zergatik ez zara esposatu mundu guztia bezala? Hau pozai, ezin dia sinistu. Askatu haute azkenean. Ederreti libratu aizoraingoan, zer modu zao, Josemiel? Kristorenak era, Kristorenak hartuta etorri gera. Neskatxa gazte eta dirudunak bere antzeko batekin ezkondu nahi luke. Kaixo, egunon? Kaixo, zu altzara zera zure antzeko nahi zenukeen neskatxa. Bai, alaxe da, ni naiz, Josemiel. Zatoz, Josemiel, zatoz nirekin freskatzera palmondoen gerizpean. Zera, nik... Zatoz, zure zainengoen aspaldian zu bezalako gizon gozo bat behar du. Aio! Barka, amets bat izan dutzu ikusita. Anuntzioak ekarria dit, uste gabeko laguna. Ni gaztea naizu zera zarra, sasoia daukazu juna. Berazuk ere desio dezu, neska gazte diruduna. Horrezagun da Lazkao txikik, berak askorik ez duna. Egunon, Josemiel. Baina, ze arraio egiten dukik lantegi honetan? Bakik, langabezia handia zagok eta zerbait asmatu behar bizimudu ateratzeko. Ik kontu hauek lehendik ere ongi jakingo dituen, bai? Ongi agoi, adar fabrikan. Bazaukat iretzako moduko neska zahar bat. Beltza? Beltza? Ez, neska beltzik etzaugago agentzia honetan. Niri beltzak gustatzen zaizkidapa. Beltzak eta handiak? Baino handiagoren bat bilatzea ez du zaila izango, Josemiel. Eta egia esan, zuri zamarra ere bai izenez, erraz aurkituko diagu, baino beltzagoren bat. Bestela gizon polita baina.
horrekin zaude baldarra. Hori ustea egin zenduen zeure pekatu bakarra. Ematen dezuko bazulotik erten den zomorro zarra. Aurpegirik ez garbitzearren utzi zenduen bizarra. Deabruaren adarraketa, tentazioaren hankak, sotana beltzen azpian ere, gertatu ohi dira markak. Neure bizarrok direla eta hainbat burla egin dautak. Eu Jose Miel nonduk bizarra, non baiten baldin badaukak. Honek edozeinen gainatzen du, bere hizketa hotxanaz. Baina guztiok badakizute nolakoa degun fama. Bolara batez ibilia da, haure jantzia sotanaz. Arrezkeroztik atzean ditu Lucifer eta Satana. Badut neskamea, garajea ere bai, autozalea baldin bazara. Gero mundakan ere badut etxetxo bat udarako, etzara nerekin aspertuko. Teilatua oraintxe konpontzeko asmotanago, gure etxe honek ere bai urte batzuk eta... Eta jardina, zer moduzkoa daukazu zure jardina? Dotore, oso dotore. Bai? Ze iruditzen, polita, nerone zaintzen dut nere jardina. Ongi dakizu nik emazterik, lehen ez dut izan oindaino, baina aspaldi ontan banuen ezkontzen zenbait empeño. Zu ezkontzaiken zabiltzan eta neri oinbeste engaino, hori saltzeko hobea dago, inor erosteko baino. Jose Mielek ez omen du nahi, salgai dagonik erosi, hori zuretzat hartuan neukan, bere hanka eta guzi. Gazte denboran ibili zinen, aukerakoen igesi, berandu hasten den mutil zarrak, ez du besterik merezi. Zuri galdezka behin joan nintzan da, joan ez banintza hobe. Hankare egurrezkoa dauka, 60 urteren jabe. Naiz eta niz hartuta gaur egon, lana egiteko trebe. Horrekin trampa egin liteke, pastillarik eman gabe. Pastilla hori gazte denboran, izan leike legezkua, baina edade batetik gora, non da horren arriskua. Kejatzen zara omendulako, hanka bat egurrezkua,
horrek ez dio importarikan, bestea badu freskua. Arratsaldeon, Eblali. Oso gizon egokia bidali didazu, isila gainera, lotxatia dela dirudi, neri gustatzen zaizkidan bezalakoa. Baina nolakoa den jakin nahi nuke, parranderua den, edatea gustatzen zaion, zaletasun bereziak dauzkan. Hori berari galdetzea hobe izango duzu, ez alduzu ezitarik egin. Ezpa, izane haintxoratuta utzi nau bere izketa leunarekin, ez diot galdetu non bizi dene. Urruti? Urruti, lastima. Aizu, zuk ere ahotxe derra daukazu, kantaria izango zara behar bada, bizar horrekin gainera. George Mustaki ematen duzu, baina guapoagoan. Gustatzen Mustakiren kantak? Bai, oso ederra dira, gustatzen zaizkit. Neri ere bai, baina ni ura ez bezala beti egoten naiz bakarrik neure bakardadean. Eta zu? Zuk ez duzu sentitzen ezer udaberriko arratsalde ederra jardineko usaia dakarkizunean? Barkatu, Eblali, baina guk debekatua daukagu bezeruekin. Heldu jok freskuari, amoniza! Heldu jok freskuari! Hori ze izan da! Hori Satanasen ahotsa izan da? Satanasen ahotsa? Luciferrena! Heldu jok freskuari, amoniza! Heldu jok! Matxindani juntatzean alkarren ondora, beti txiki kontua dakarte gogora. Baina laguntza eske ez goaz inora, oiek hain beste geda bekokitik gora. ¿De dónde es usted? Lazkaomendi. ¿Lazkaomendi? Alde ingo bau hemendi. ¿Cómo? Lazkaomendi, txindoki, goierri. Ezagutzen diat makina bat zerri. Zer? Bai, nora baitorain ere. Bonjour, monsieur. Vous papier, s'il vous plaît? Ik euskaraz ez aldakik? To. Matine noatu aduk aspaldi hirezai. Bai. Aldemendik zikinak! Kaixo, egun on, Magi. Ze, orai ere baduzue besta? Esker mila Lazkao txiki. Ietorri espaintza aurreko erratzukaldi hoiek denak enetako ituen. Asko enoatuela izen ezain, Matin? Bai zera, oraitxe jaikinok. Eta nordiago gai hartzaile? Etzekiat, esantzidatean eta ahaztu egintzaidak. Berdin du. Berdin? Ez Jose Mielez. Gai hartzaile guztiak ez dituk berdinak. Aldea zegok batetik bertzera. Guretzat beti berdin, beti gai berdina jartzen zigutek. To, egia duk, gu beti txipi. Ikusten dituka gizon hoiek ditu gizonak eta ez gu. Bi alu inora llegatzen ez garenak. Isilik egon adi, Mati. Gu ere zutik jarrita, lurreraino ailegatzen gaituk eta. Aulkian jarrita ez? Ale, monsieur, ale. Meheziekik, bai, meheziek. Nola? Ni ere, enoatzen hasia naizela, oraintxe. Segi, hobeak zeatego jarritako. Enoatzen niok, Matin. Enoatzen niok. Ara horre erren bat, hartu eginen diagu. Erren bat hartu? Enoatzen niok, izorra dadila eta dijoala oinez. Hago isilik izona, hankabat moztua zeukak eta hartu akabeak? Eta guk biak.
Hemen dauzkegu Josemiel iztu eta Lazkao txiki, eta Matintreku, Matin, ahetzekoa, mugaz bestaldekoa, lapurtarra, biak ere bertsolari handiak, eta bi bertsolari handi hauentzat gaia izango da txikiaren bentajak, txikiaren abantailak. Tia ba, az dadila Matin. Ikusten, esan diat, gai jartzaileek enoatzen niotek. Nahi duzunean? Txiki gelditziak ere badu bere lana, etzen ez oso handia egin gintun ama. Esne gutxi daukagu txikitan edana, bizkia ginen eta biek titibana. Geure burua hartu behar dugu aintzat, txikiak gera baina zerbait gera behintzat. Itxurona ez izan arren guk edo zeinentzat, ez alde gu egiten bion artean bat. Bat egiten degula lagun honek dio, eta txikiarentzat badeta modio. Hau esan behar detorai humilta serio, hanka gluziak izatia ez dula balio. Hanka iristen zaigu gerritik lurrera, luzena ere gehiago izango ote da. Tamak zeratenak kontuak atera, jaiotzekuan ere hobeguak gera. Gai jartzailea luak, etzego bakerik txikiontzat, enoatzen niotek. Baina zer duk egun Josemiel hainbertze enoatu beharrez? Amorratzen niotek. Ez duk bergauza. Ez? Ez, enoatzea aspertzea du. Polizia luak, txapelokerrak zerri esantzigu, eta jendarma horrek berriz nik baino euskara gehiago zegik. Aizak, Matin, mundu hau etzegok batere ongi, enoatzen niotek. Afaririk gabeko saioa? Maik erratza astinduko zuen fite goizean. Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.